UEUk iazko ekainean UEUren baitan antolatu zen bertsolaritza eta generoa ikastaroa, Miren Artetxek eta Nela Bakak koordinatu zutena. Lehenbiziko aldiz zintzen alako ikastaro bat, hain luzea, hitzaldiak eta bai. Eta ikastaro hortarako eskatu ziaten hitzaldi bat, eta gaia libre eman ziaten. Nik gai hauekin, bertsolaritza eta feminismoaren inguruan pentsatzen urteak daramatzat, eta daramatzagu bertso munduko hainbat bertsolari, edo gai jartzaile, edo bertsozalek. Garai hartan nik buruan nerabilena zen autoritatearen gaia bertso munduan, nola eraikitzen den eta desaraikitzen den autoritatea, baina testutik kanpo. Orain arteko teorizazioetan, batez ere Jose Gartzia Andoniaren eta Jon Sarasoan teorizazioetan, bertsolaritza planteatu izan da jardun dialektiko bezala, eta jakina badaukala hortik, baina bain ere bizipenetatik eta bain ere bertsokideen bizipenetatik konturatzen nintzen, gure zailtasunak askotan ez zetozela testu egokia sortu ezinetik, ideia egokiarekin eman ezinetik edo teknika faltatik, baizik posizioa aurkitu ezinetik. Ez gendula topatzen nundik eta nora kantatu. Topatu nintzen, asko aberatsagoa izango zela, nire esperientzian bakarrik oinarritu beharrean, kidei ere, beraien esperientziaz galdetuta. Eta lehenengo galdera bakar bat egin nien, galdera bat danei, eta ondoren egin izkien elkarrizketa sakonagoak ja behin liburua buruan neukala hitzaldia pasata gero. Baina lehenengo galdera zen, emakume bezala irakurria izateak, eragin aldizu eta eragin baldin badizu nola bertsotan egiterako orduan, bertsotarako mugimendu marginal. Bizipenei kontatzen zizkieten gertakizun horietan zapalkuntzaren bat identifikatzen banun, saiatzea ulertzen edo saiatzea izendatzen, esaten zer pasa da hor, horri nola deituko genioke, norbaitek mundu zabalean beste jardun batzutan teorizatu dugu gu baino lehenago honi buruz. Hartu teoria horiek eta esan teoria hauek balio dute bertsolaritzan gertatzen zaigunerako. Eta izan da hori ez, teoria feminista gurutzatzea bertsolarien bizipenekin. Funtsean, esplikatzen duena dela nola eraikitzen den emakume bat 22 mekanismotan. Hau da, nola lortzen dezun izaki batetik emakume bat egitea. Hola, eta oso modu kategorikoan esan da, baina nik uste emakumea izan daitekela gizaki mugak jarri zaizkion gizaki bat, gizaki mugatu bat. Justu hori izan da helburua, ez esatea, nahi ez bat ere gustatzen mikromatxismoaren kontzeptua, ze badirudi gertakizunari berari garrantzia kentzen diozula, hau da, detailetxo bat. Eta sistema guztia da lotuta, txiste matxista bat egiteko jende askok sentitzen duen zilegitasuna edo emakumeen literaturarik ez irakurtzeko premia edo mutilek eskola kirolean neskei baloirik ez pasatzeko daukaten zilegitasun hori edo inkluso gaur egun gertatzen dena, bi ekipoetan bereiztekoa neskak eta mutilak zergatik eta mutilek ez dietelako neskei pasatzen. Eskola kirola zuten da eta orduan ja esaten dugu bestela ez diete pasako eta arazoa konpontzen saiatu beharrean eta esan, igual ulertu egin beharko dute honenak dianek, honen helburua umeetan ari gara ez di ekipo profesionalak dala kirola egitea eta danok jolastu izateko zelai hontan elkarri begiratu beharko diogula, eske bizikidetzaren zimenduak dira. Baina badaude salbuespen batzuk danok onartzen ditugunak, ez? Orduan, liburuan kontatzen dira askotan ikusi ere egiten ez ditugun violentzia mota batzuk oso naturalizatuta dauzkagunak eta beste puntan edo nahi baldin badago denok bortxaketatzat identifikatuko genuken zerbait. Baina Daniel Sarribartek liburuan esaten bezala bere hitzak erabiliz esateten bezala olagarro beraren beso diferenteak dira. Sistema beragatik gertatzen da dana eta batzuk gertatzen dira besteak gertatu daitezkelako ez. Orduan helburua izan da nolabait argazki bat ateratzea eta esatea ezin dira bereizi. Kontua da ea benetan ulertzen dugun edo sinisten dugun
sistema bat dagola hemen funtzionatzen duna eta eraikitzen gaituna modu desberdinean eta desoreka, botere desoreka. Asmoetako bat bada jakina bertso munduari beste leku batetik begiratzea eta esatearena, igual danok ez gaude beti eroso eta igual beste definizio batzuk ere behar ditu bertsolaritzak eta gauza batzuk kuestionatu behar ditugu, begiratu dezagun etxe barrura, begiratu dezagun zer gertatzen zaigun gu hurbileneko gizonekin, maite ditugun gizonekin, gure etxeetan, gure bikotetan, gure kuadriletan, gure gaztetxean, gure militantzia esparruetan, gure bertsozale elkartean, zer egin nahi dugun horrekin, nola, baina beste alde batetik, helburua zen eta horregatik erabili diet, teoria feminista hainbat garai eta lekutakoa adieraztea, hori ez hau ez daigu guri bakarrik gertatzen, bertsolaritzan ez gaude beste inun baino okerrago, sintoma on bat izan daiteke inkluso ontaz hitz egiten hasita egotea, alardearekin bezala, ez? Askotan eztabaida eta talka sortzen da zerbait egindan lekuetan. Talkarik ez dagoen lekuetan ez du esan nahi modu osasuntsuagoan gaudenik. Eta helburua izan da nolabait sortzea patroi batzuk identifikatzea eta sortzea plantilla bat beste leku batzuetan ere erabilgarria izan daitekeena partikularidade batzuk aldatu. Alde hortatik oso pozik gaude, jaso ditugulako emakume askok idatzi digute identifikatuta sentitu diala esan ez beraien esparrotan oso esparro diferentetakoak. Abeslariak, aktoreak, txirrindulariak, suhiltzaileak, unibertsitateko irakasleak, kazetariak, eta goratzen ez ditudan beste hainbat esan ez hau da gurean gertatzen dana, ez? Eta kontrara pasa zaigu gizon askoren partetik harridura jaso dugula, ez? Esarena, bai, Gizon kontzientziadun, ezkertia eta intentzio honekoen aldetik ere askotan, bai, hola bizi dezue edo nire baina arte nahi zontaz konturatu edo helburua bazan nolabait jartzea 15 ahots lagun edo 15 ispilu, danok igual ez gea danetan islatuta sentituko, askotan bai, seguraski, eta igual islatuta sentitzen ez geranetan segituan bururatuko zaigu nor sentitu daiteken islatuta bizipen horietan, ez? Eta niretzako gakoa dago konturatzean danak daudela lotuta. Hau da guri igual kostatu zaigun zerbait, ez? Gakoa izan da ulertzea adibidez hipersexualizazioa eta desexualizazioa gauza beraren bi parte dirala. Horren dela igual 15 urte, 10 urte ez ginean gai eta hitz egiten haste ginean momentu baten ez, Amaia Agirre eta biok konturatze ginean gure bizipenak eta esan zizkiguten gauzak diferenteak ziala. Eta inkluso elkarrekin kompetentzian jarri gintezkela elkarrena ukatuz. Ez, esatean abaneri ez zaitolako ipasa. Eta orduan, itea dauka zer ikusirik. Eta zuri pasa zaizuna, izango da zuri, baina niri hau. Baina ulertu gendunean, gauza beraren bi modu dirala, emakume izateko nolako emakumea izan zaitezkeen esaten dizu sistemak. Honintzen baitak esaten du adibidez, eraiki behar izan dula senyora graziosoaren papera, konturatu dalako hori dala plazak usten dion bidea. Nola ebaiteko arrakasta bat eukitzeko publikoarekin, ez? Hortik zenbat aldiz lortueten plaza bat parrez jartzearen ere buruari parre eginda, baina kotxean sartutan egarrezkutean txera, adibidez, ez? Eta esaten hau egin nahi dut, ez ze prezio dauka zer, eta hau ez daigu bakarrik emakumei gertatzen, esan nahi dut, baina genero komponenteak are gehiago larritu dezake edo markatu dezake horrelako zerbait, ez? Edo kontrara, ez? Hipersexualizazioetik, montaten oian abartak esaten du, saio askotan sentitu dula, joku erotikotik kanporatzen bazun bere burua, ez zula interesik sortzen. Interesa sortzen zula saio hortan, ondoan jarri dioten gizonezkoarekin lige jokuan sartzen baldin bazan bakarrik, ez? Baina bi mekanismo horiek oso lotuta daude. Ezberdinak dira, baina leku bereti datozenak eta zauri aizpak dira, zentzu baten, eta orduan zauri aizpa horiek identifikatzeak elkarrekin sendatzen ere lagundu digu, lertu dugulako ez gara elkarren etxai, ez gara bi mundu, baizik.
sistema beraren ondorio diferenteak bizitzen dituzten gorputzak. Getarian ez da tradizio feministarik. Nik aibez hori bai igerri nun eta horrek asko zailtzen du. Ze aibez, ni Elgoibartarra naiz eta Elgoibarren nire ama eta izebaia emakume taldean zebiltzan nik jaio aurretik. Eta orduan, badago tradizio bat, naiz eta gero talde feminista bakoitzak izaera diferente bat, baina adibidez gero Gaztetxean sortu zen beste talde bat, neska gaztena, Elgoibarren eta bar, baina badaude herrian txiki-txikitatik zuk feminista modura identifikatu ditzakezun emakumeak. Gaian hori asko kosta zaigu, esaten zein ibili izan da, nik Amaia Lasa ezautzen nuen kultur mundutik, baita ere feminista bereak feminismoaz idatzitakoak, irakurretakoak, bere lanaren irakurketa feminista ezagutzen nuen, Barbara Stamel eta bere lanaren irakurketa feminista baita ere, baina enun askoz jende gehiago eta baino jende helduago, ezaguture herritarrak ez ditut ezagutzen bertakoa banintza bezala, ez? Iruditzen zait karta sozialak lan handia indula azkenengo urtetan eta oso eskertzekoa dela baita ere, oso gauza potentiak programatu dituztela. Azkenengo urte gutxi hauetan eduki du feminismoak halako berriz bozgorailu bat, azkenengo urtetako mobilizazioak inoizko potentienak izan dira, eta horren olatuaren aparra iritsi dela. Getaira ere nolabait, lehen baino gehiago. Baina asko falta dela sustraitzeko. Bakoitza jarriko bagenu, gure alia modu batera edo bestera, bai udaletik, bai festak antolatzen dianetik, bai komunikabideek, bai herritarro, bakoitzak gure txokuan, ni alegintzen naiz, bai bez irakurretaldean irakurtzen ditugun liburuen erdia gutxinez emakumeek idatzea. Bakoitzak egiten dugun horretan jarriko bagenu pixkatez, eta horreko moriak jantzita egingo bagenu egiten duguna, danok aportatu ezakegula zerbait, eta gero bakoitzaren aleginak koordinatu besteekin, baita ere. Asko da egiteko, eta hori daukagu bentaja eta desbentaja.